etxeko afujeroan hasita, erritmo eta estiloak nahasita, poliki aurrera gure martxan poliki. Ja, haik dira nire patatak. Si, no. Barazki hori ez dira ikusten orain. Baina, ja, alandarea hil da eta, bueno, gero... Baina noraino toten zaitu zuri, dut. Ba. Ze, nik, bueno, baditut, bueno, ez dira nireak denak, baina, hiru baratze. Jode, bai. Hiru baratze dara matea ikizu zu bakarrik? Bai. Normal ez daukazula denbora azkertzeko. Bueno, bai. Gonzalo! Kaixo, Anabel! Aspaldiko ezagunak bagina bezala agurtu nahuz. Hori da, hori da. Zaitut ezagutzen. Gonzalo zarela bai? Horretarako gaude. Bai. Eta nortzara, nortzara? Ostia, aldera sakona da, Abai? Baina, bueno, saiatuko naiz azaltzen. Bueno, ni Bartzelonakoa naiz, Gonzalo naiz, Bartzelonakoa naiz, eta etorren nintzen ona bizitzera duela 15 urte. Baina, bueno, nire familia etortzen da hemen uda pasatzera duela 81 urte. Ai, ba, orduan zuzara familietakoa uda pasatzera ezakitze herritara joaten den horietako familietako kide bat? Bai. Orduan hau ezagutzen zenuen. Hori da. Ezagutzen zenuen. Ka, bizi osoa egon naiz uda pasatzen duen. Ja. Osea, konkretuki Garraldan gaude. Garraldan. Baina bueno, ez Auritzera. Ah, vale. Dago hotel bat, Loizu hotela. Bai. Eta hasi zen etortzen nire birraitona. Ara. Bai. Garai hontan joaten ziren Donostiara uda pasatzera eta bueno, bere anaia esan zion aizu, dago herri txiki bat hemen, aize osasuntxua, ez dakit zer, eta bueno, hazi ziren etortzen, eta horregatik nago... Donostian etzegoen aize osasuntxurik, eraiaietan. Ez berdina. Gau, Bartzelona badu gero bai. Claro. Itxasoa. Bale, bale, eta orduan, zure birraitonaren anaiura, oi, bai. Etortzen da onera. Bai. Bueno, horitzera. Bai, bera hazi zen etortzen, eta san zion hori, nire birraitonari, etortzeko hemen, eta, bueno, hasi ziren etortzen, eta, bos, nire, bai, daia, bosgarren belaunaldia ona etortzen, bai. Eta, zu ere... Eta jarraitzen dute etortzen, Loizura. Abai, zu ere hasi zinen etortzen, baina zu genditu egin zinen egun batean. Bai. Zer gertatu zen? Pues, Bartzelona, oza, ni natura gustatzen zait pila bat, eta argazkilaria naiz, eta bereziki natura egiten dut, natura argazkiak, eta joder, aurkitu nuen, osea, berriztu zuten hotela duela pues, eta piko urte, eta nik ez zitzaidan gustatu aldaketa. Lehen zen etxe zar bezala, bai, eta gero bai. Ez, moketa, ez dakitzer, ja. Bueno, eta joaten nintzen beste etxe batera, loitera, eta bueno, beste urte batean aurkitu nuen logela bat hemen, eta gero ikusi nuen etxe bat saltzen ari zinen, zinela. Baina hori, udan onera etortzen zinen aldi hoietan. Bai, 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 bai. Eta, baina zuk hotelean etzen nuen gelditu nahi, eta hasi zinen beste lo egiteko beste leku. Berrizkita eta gero ez. Ja, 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 ja. Ez. Orduan hori, pues, hemen egoten, pues, hori, aurkitu nuen etxea, eta familiarekin erosi genuen etxea. Eta orain familia etortzen denean, etortzen da zure etxera? Batzuk. Beste batzuk, hotelera, bueno, egiten dugu horrela. Denetati daukazen. Bai, bai. Batzuk familia handia, dute moketan egon. Familia handia, gainera. Ni etxean ez dago moketarik. Vale. Eta hori, eta bueno, pues, Bartzelona nintzenean, pues, hori, pentsatu nuen, zergatik ez hemen mendian bizi. Eta, pentsa, ze aldaketa Bartzelona bai, hiri batetik, claro, dena da. Daukazun hiri batetatik, bai. Edo izan dezakezun hiri batetatik, bai. Herri txiki batera, Nafarroan, hemen zuk diozun bezala, naturan kokatuta. Hori da.
Aldaketa izugarria. Izugarria, bai. Baina opostua egin zenuen eta... Hori da, hori da. Eta hasieratik hasi nintzen baratzea egiten. Hemen zegoen bizitzen, nire auzokidea da pertsona heldu bat, eta berarekin ikasi nuen gauza pila bat. Esaten da, zerri hiltzea. Ara, bai, baina dena egiten nuen nik. Bai, bai, bai. Hil, txerria hil, ikasi nuen eta... Eta txistorrak egin ere, bai. Dena. egiten nuen dena. Ja, bai. Bueno. Bai, bai. Zortzi urte egin nuen dituen txerriltzeak, bai. Bueno, zu hasiera batean etortzen zara udak pasatzera, baina gero itzultzen zara Bartzelonara. Ja behin erabakitzen duzula hemen geldituko naiz, etxea aurkitu dut eta hemen gelditzen naiz, hemengo jendearekin bizitzen hasten zara. Bai. Hemengo jendeak beste hizkuntza bat dauka. Bazenekien hemen euskara hitz egiten zela, bai. Bai, uda hemen bai, pasatzen bai, baldin bai. Bazen. Bai, baina, bueno, orain erabiltzen da pixkat gehiago, baina, bueno, lehen gutxi. Gazteleraz moldatzen zineten, bai, ez? Bai. Eta etzen duten euskara ikastearen beharra. Hori da. Orduan, noiz sartzen zaizu zuri, ba, nik ere euskara ikasi behar dut? Gau, nire naiz bizi osoa bidaiatzen, eta hiri batera joaten nintzenan, pues, ikasten noen pixka bat bere hizkuntza, edo suahili ikasi noen pixka bat, baina pixka bat, Bai. Moldatzekoan pixka bat. Eta nire ustez da errespetu keinu bat. Osea, eta ezagutzeko, gehiago ezagutzeko hemengo jendea, hizkuntza ez da bakarrik hizkuntza. Mm-hmm. Badu barruan gauza pila bat. Ez, pues, euskara hizkuntza zarra da eta pues, hitzak nola diren, nola diren, adibide, pues, bihotza, no? Pues, bihotz, hori, ilargia eta badu zerbait gehiago, no? Bai. Barruan, orduan, bai. Hori. Hasi nintzen ikasten duela 8-9 urte, eta hemen nago. Duela 15 urte etorri, duela 8-9 urte, hasi zinen ikasten, bai, ja... Hemen, eskolan, hemen eskolan, aekan. Baina ordura arte, 7-8 urte horietan, seguraski ikasiko zenuen ere, bai. Bai, zerbait, bai. Suahili ikasi zenuen bezala, hori da. Hemengo euskara hori maila hori ikasiko zenuen komunikatzeko, bai, komunikatzen minimo bat mantentzeko behintzat. Bai, oso gutxi, baina bai, beti galdetzen. Zer da, no? Esaten da euskaraz hori. Bai, eta gainera, auzokide honekin, Francisco horrekin... Zerriltzea ikasi zenuen horrekin? Bai, hori da. Berarekin, bera, hemen euskaldun zarra da, eta hemengo euskara, euskalkia hitz egiten du. Eta berarekin batzutan, haizu, Francisco, euskaraz hitz egingo dugu, ez egitzer, eta da, aezkera hemengo bai. Euskalkia. Orduan interesgarria zen, berdina, gainera, hori, bai, ikasten. Eta beretzat, karo, entzuten zintuenean zu euskaraz hitz egiten, baina aekan ikasitako euskara batua horrekin, eta bai, berak zertzioen. Esaten zuen, hori ez da euskara. Hori ez da euskara. Oso ohikoa, edo, pixka bat, geratzen harrituta, geratzen, baina ez zuen ulertu batzutan, eta bueno. Eta orduan, ja, esten zara hemen, aekan, egunero klasea jasotzen. Ez egunero. Astean bitan, uh-huh. Bai, 5 orduan. Eta gero pues, egon, azken 3 urtetan, pues, hemengo irakasle, bueno, garralden dago eskola, uh-huh. Inguruko eskola. Bai. Eta hemengo irakasleekin eta herrikoekin gelditzen gara tabernan hitz egiteko, eta bueno, ardo bat. Intzakide saioak, ez? Baina, bueno, ez da horretarako, baina elkartzen gara eta nire aprotsatzen dut hori. Bai, noski. Aurreratzeko. Claro, zure hizkuntza aurreratzeko, ez hori da, zure hori da. Prozesu falta horretan. Zait pila bat, baina, bueno. Buah, denoi falta zaigu. Bai. Denoi. Hemen egontzara aekan, hemen egontzara ikasten, justo, eta? Bai. Eta hor alboan entzuten jut ahotsak. Bai. Hor norbait bada irakasla izandakoren bat, edo bakarri dira harreran lan egiten dutenak. Hori da, handaude lan egiten. Abai. Bai. Eta joaten bana ez pixka bat bai, galdetzera. Guazen. Bai. Vale. Venga, guazen. Kaixo.
Kaixo. Sartu gaitezke? Bai. Amaika laguneko kuadrilla. Igual za igual barga. Hau izanen da, Ana? Gonzalo? Ez. Zuzara, Ana? Ez, ez, ez. Hau ere ez, hau ez da, Ana. Ana? Ana? Bai. Ah, bai, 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 Nina, Ana, ez. Ana. Ba, zure ganan entorren, Ana. Ken, bai. Bueno, distantziarekin importazua vale. Zaizu, bai. Bai, bueno, bai. Nik enduko dut, behintzat. Bai, nik ere bai. Gonzalo kaipatu dit irakasle izan zarela, bere irakasle izan zarela. Bai. Zemozko ikasle izan duzu, Ana, lehenengo. Bueno, egia esan behar da, ez? Bai, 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 bai. Bueno, ez da, ikasle ona da, asko ikasten duelako, eta gero sekulako ardura hartzen du, eta etxean begiratzen ditu gauzak, eta gero baditu bere moduak ere hitzak gogoratzeko, eta hori ere, bueno, polita da. Baina... Orain bainarekin, kontuz, Gonzalo, baina. Baina, batzuetan egia da, aspertzen denean, ez dakit, ez, bai. Bere gustoko gauzak egiten ez direnean, ba, bueno, pues, batzuetan, ez, bakizu, ez, pues, azten da beste azirikeatzen, edo... Astoratzen duzu gela. Bai, bai. Astoratzen duzu gela, Gonzalo. Bai. Eta bada, pues konpromisoa edo embarazoan, ez, jartzen dizun horietako bat, askotan, ba, hitz berriak ikasten ditu. Eta berak badaki, pues hau ez du jakinen. Orduan, Ana, nola esaten da, edo zer da ez dakiz ere, eta, klaro, arrapatzen zu, ni ere, Euskaldun berria eta naturari buruz ez dakit horren beste, ze ni Iruñakoa naiz, eta bera, bere bizitza da hori, ez? Orduan ikasten du, nola esaten den, hasta jo kese. Bai, bai, bai. Bai, onjo edo animalia arraro edo txikiena edo... Beia, katu pues eta horietatik aparte. Bai, bai. Oiek, mesedez. Ez, ez, ez. Eta orduan, jo, pues, jartzen zaitu pizka bat, kompromisoan. Baina, bueno, badakite horrelakoak eramaten. Eta hori, pues, ez, oso ikasle ona, gainera nabaritzen da. Bai, nabaritzen da. Oso ongitze egiten du. Gainontzeko ikaskideekin, karo, bera, Bartzelonan jaiotakoa da. Duela 15 urte etorria, baina 8 urte daramatza hemen aekan. Bai. Gainantzeko ikaskideentzat, kanpotik etorri eta euskeraz horrela hain jatorri hitz egitea ja denbora honetan eta horrek ze nola eragiten du? Bueno, nik uste dut motibagarria dela alde batetik beraientzat. Batzuentzat ere izan da ba harrigarria, ez? Ostea, ze azkar. Baina nik beti esan diet, beste hizkuntza bat ere baki. Osea, ez da bakarrik gaztelania. Gaztelania, katalanera, bai ez, esaten da. Eta frantsesa ere, ez, pitxin bat, eta... Osea, bai, eta... Bueno, baina bakizula beste hizkuntza batzuk, eta hori beti esan diet, ez, eta hori nabaitzen da. Eta hori, motibagarria... Ba, beraiek ere egin ahal izateko edo lortu ahal izateko berak duen jariotasuna eta gero batzuentzat ere inbidia puntu hori, ez? Ja, begira etorri da kanpotik eta ikasi duguk, baina ber, lehenengo egunetik saiatu zen euskaraz egiten. Lehenengo egunetik hemendik atera eta ja kalean saiatu zen euskaldunekin euskaraz egiten, eta hori esaten diet nik beti, bere jarrera da. Ez da hangoa dela edo. Ze, Barcelonako bat etorriko balitz beste jarrera batekin, ba, bai. Baina bere jarrera beti izan da, jo, hemen euskara, osea, hemen hizkuntza da, eta horrela eginen dut. Berak aipatzen zidan aurreko, bueno, aipatu dit oraintxe, errespetu kontu bat dela.
beste herri batera aldin bazoaz, eta herri horretan hizkuntza bat hitz egiten bada, errespetu kontua dela, bai. Bertako hizkuntza ere ikastea. Bai, eta egia da, eta oso errespetu osoa da, eta gainera euskara zuzena egiten du, ez daki konturatu zaetan, bai. Gaindik egia da, pues, pitin bat falta zaiola, ez? Baina egiten du oso ongi, eta kezkatzen da, eta nik beti esaten diet, ez? Euskara errespetatu behar dela, zaindu behar dela, eta berak egiten du, bai. Hori nabaria da, ez da. Bai. Baita ikasketa prozesu horretan ere, bai? Bai, bai, bai. Izan duzue Gonzalo bezalako beste adibiderik? Esan nahi dut, Gonzalo Kataluniatik etorri da. Gainontzeko ikaskideak zer dira, hemen Bailarakoak, edo baduzu ere... Bai, gehiena dira zonaldekoa, bai. Ausperri, Erroibar, Aezkoa... Baina, bueno, ni bai, nik izan nuen amerikar bat. Ara. Lakaben bizi zen, eta etzekien gaztelaniaz. Etzekien eta, gaztelaniaz? Ez. Karo, eta nola modlat, zerotik hasi zen? Das, bai. Bai, das. Horregatik hasi ginen gero Lakabera joaten. Bai. Dasek errantzielako Lakabekoi, aizue, zerbait egin behar dugu euskaraekin. Eta gaztelena ikasi aurretik euskara ikasten hasi zen, bai, bai, onera etorri zenean. Bai. Eta ari zara esperientzi gogorra izan zelaren keinua jartzen. Bai, bai, ez genike frantsesa ikasi dut, ingelesa ez, orduan. Claro. I horrela. Claro. Erosi nuen Morris iztegia. Bai. Eta, bueno, pues izan zen oso ikasturte zaila alde batetik, baina oso aberasgarria. Gaztelania ez genuen erabili bat ere. Eta gorputzarekin, beste ikasleek ere berarekin izan zuten erlazioa, naiz eta zero maila, bueno, hasiera mailakoa bai. izan zen hasieratik euskaraz. Orduan, ba, bueno, izan zen polita. Bai, eta nire lehenengo esperientzia, horrelako esperientzia bat, eta Jesus. Ana, zu ikasle izandakoa zara ere, bai? Bai. Aekan asko gertatzen da hori, ez da? Bai. Ikasle hasi? Bai. Eta ja, zenbat urte dara matzazu hemen? Hemen, bueno, ni hasi nintzen Noainen, eta aekan 32 urte, bi urte egon ziren hor ez nintzela egon, eta hemen, pas nahi zoritzen. Torri nintzen ona 21, 22 urte nuela, hemen, aekan, nahi zoritzen. Gustora hemen ere, bai. Bai, bai. Lan ederra egiten duzu euskaltegian. Zenbat bai. Jende euskaldun du den, zuei esker. Bai, bai. Baina euskaltegitik kanpo, Gonzalok egin duen bezala, ba, murgildu egin da. Saiatu da, ikasten zuen guzti hori praktikan jartzen, bai. Ekintza ezberdinetan parte hartzen, eta horrek asko egiten du. Bai, nik uste dut hemen euskaltegian, pues bai, ikasten dela eta hitz egiten dugula askotan eta gauzak antolatzen ditugu, barnetegiak eta baina hori da, ez? Barnetegietan ikasten dute pila bat eta gero pues antolatzen diren gauza guztietan parte hartu behar da. Bestela akademiko, hizkuntza akademiko, ez? Gelditzen da horretan. Pasaden astean hasi nintzen nagoitzen nire taldean eta nire ikasle batek egin zuen, bueno, egiten dugu orain aurten egin dugu euskararen marra, bai? Eta nire ikasle batek pasaden urtean hasi zena egin zuen bere marra C batean dago eta hasi zen eta ba eta pasaden urtean hasi nintzen berriro hemen eta hori eta egin zuen egezi bat, horrela, eta politena eta onena izan zen Arantzako barnetegia. Ara. Eta berak esaten zuen, ez? Pues, han ikasi nuen pila bat. Ikasi nuen pila bat, egon nintzen 24 orduz euskaraz, eta, joer, bueltak... Arantza bezalako herri batean. Bai. Euskalduna bai. Dena, gainera. Eta beharra, ez? Bai. Egin behar duzu euskaraz, bai, ala bai, eta, joer, elkartu ginen 50 lagun, ia. Zonaldekoa eta elkartzen gara Bizkaiko beste batzuekin egiten dugu horrela. Eta jo, deigarria, ez? Pentsatu nuen, eske hori da, ez? Gure helburua da euskalduna sortzea eta horretarako behar da kalea, mendia,
ondoko euskaldun, euskaldunok eta kultura dana behar da. Ba, zuen helburua euskaldunak sortzea da eta gure helburua saio honekin euskara ikastea posible dela erakustea. Osea, que denok elkarrekin bagoaz, euskaldun horiek sortzen. Pues bai, a ver, baina bai, posiblea da. Euskara ikastea ez da. Bai, no eske. Ba, eskerrik asko, Ana, utzi vale, zaituztegu lanean. Vale. Ta jarraituko dut Gonzalorekin. Primera. Venga. Gero arte. Martxa egin dugu Gonzalo. Venga, nora nada más. Iratiko oianaren kolore arrea leize sakonetan zuzkoak elarrea. Esan diazu, etzarela damutzen onera etorri izanaz, eta bestela joan entzinatekela, beste edonora edo. Zure lagunek? Zer diote? Zu hemen zaude? Mantentzen duzu harremana beraiekin? Bai, bueno, aldatu da, ja, 15 urtekin, pues, gutxiago mantentzen dugu harremana. Bueno, bai, lehen bai, bueno, urtero etortzen ziren gauzarra pasatzera. Ah, bai? Begira. Orduan, hiltzen nuen antxume bat. Bai. Eta egiten nuen labe batean. Oh. Egin nuen labe bat. Pues, zuk ere bai. Bai. Manitas bat zara? Bueno, bai. Bai. Eta hori, pues etortzen ziren. Eta bueno, azken bi urtetan hemengo lagunak etorri ziren, baina bueno, bai, Bartzelona joaten naizenean, bai, elkartzen gara eta bai. Joaten zara, egiten duzu bisita. Zuk egiten duzu. Bai, batzutan lana badutan ere bai, baina bueno, urtean pues aquí, lau aldiz edo bostaldiz joaten naiz. Ara, eta entzuten zaituztenean, hemen daudenean eta ba, zure auzokidekin edo euskaraz hitz egiten entzuten zaituztenean? Zer. Zer diote? Nola ikasi duzu hizkuntza hori hain zaila den hizkuntza? Bai, arro dago nire ama hori begira. Bai. Euskara hitz egin entzuten denean, euskara hitz egin hemen, begira ze ongi, zer esaten ari zara. Eta zure etxekoek ez dute zer ikasi, zuk garai batean agurrak eta oinarrizko hori ikasi zenuen bezala, zure etxekoek ikasi dute onera etorri izan direnetan uda pasatzen bai, eta? Bai, lauitz. Lauitz. Bai, ongi etorri, zorionak. Bai. Bai, lauitz. Bai. Bueno, ni bai. Gustatzen zait gainera hemengo hizkuntza eta bai. Eta hemengo natura. Hemengo hizkuntza eta hemengo natura. Begira, euria ari du, baina zoragarri dago. Bai, eta orain onjoak aterako dira, eta hori da, eske hori, autosubsistentzia egiten dut nik. Osa, ekarri nauzu onjoak, zurekin batera onjoak hartzera ekarri nauzu onera. Bai, ere bai. Joan barko dugu, onjoak hartzera. Bai, marrubiak, ahabiak. Ahabiak zer dira? Abez, beste hitz bat. Zer dira ahabiak? Ahabiak dira arandanos. Ah, ahabiak. Atxea, ahabiak. Nik betidanik euskara izan dut nirekin eta zuk erakutsi behar. Eta hori erabiltzen da erderaz ere bai hemen. Hauritzen entzuten nuen, vamos a buscar abis. Claro. Eta ziren hori, arandano. Eta hartzen ditut urtero. Bai, bueno, orduan onjo bila, oionen gara orain. Ahabi bila vale. Ez, onjo bila. Venga, guazen. Handaude batzuk. Buen, nik ez dakit zuk erakutsi behar bai, zu. Hortik, venga, guazen. Galanperna batzuk. Guazen. Negaldita kantu txalapartari notxak egiten ditu izoztu Burgoien tabarrin iku oitura zaharra azalore. Bai, guaze hona, orain azalore bat janen ukenik. Buah! Horain bai. Brokolia, romanesku. Romanesku? Zautzen duzue? Bai. Kalzote zituzu jarri oze? Batzutan bai. Bai. Jartzen duzu, hango... Bai, irati pulak kalzotak, irati pulak. Eta... Ze gauza ederra den baratza. Porruak, mira, eskarola, azenarioak, piperrak. Ba, dituzu jasotzeko, Bai, batzuk, bai.
Gero, hemen zeuden tipulak. Bai. Urte osorako, neguko, neguan irauten dute pila bat. Claro. Erremolatxa, hori... Kardoa daukazuan ere, bai. Bai, kardoa, gero... Noazaten da... Euskaraz, badakite, baina... Daikon da... arbia. Arbia. Arbia da nabo. Bai. Pues arbi mota bat, handago. Bai. Osa, denetarik. Baina bai. Hiru soro eramaten dituzu esan diazu, bai. Ez? Bai, bai, bai. Diretxean, hori, beste gauzak, tomateak, claro. Claro. Kataluniako naiz eta... Eguzkiak non jotzen duen, claro. Eta hori, bereziki hori tomateak eta bueno, beste gauzak. Momos txorro kemen txuen, ero menez balgara. Lantzeko txistuen, sortziko araien garra. Urtzen du mendi aldeko, soro beltzen antzigara. Zalo, zure sukalderaino sartu nozu. Bai. Zutondora esan diazu eta zutondora karri nozu. Bai. Eske mengo, hau bai dala euskera zitze egitea argazkien direz. Bai. Ez? Hori da. Hori da kizu, hori da Luzaiden volanteak. Entzuten dut denetarik, euskal musikare bai, baina musika etnikoa gustatzen zait, ere bai, bossa nova, tango, ez dakit zer, afrikako musika... Hori euskaraz ez, ez daukago. Tango euskaraz, no? Nigeten dut bertsio bat txoria txorri, txori rumbaz. Kontu zer esaten duzu! Maiatzaren altxaldia baki banizkion nerea izango zen etzuen alde